Berez, zuen artean kontratuan, bai, zuen gainera osatzea, eta galderetako tartze bat usteko, bale, sarea bezala, printzipioz sarea bai, oso izan dugu baten bai, zuen kokatu bero gaia, bale, nik kokatu zaituzten oso, bale, nik kokatu pizkatzuen Zuria joan da uste dut zure papela fantazitzen dela, eta bidea, etortzen den, eta horri nahi duan. Bueno, 2 minutu, ez asko puntual hasiko gara. Atxeden osteko tarte honetan, lehenengo bi gonbidatuak hemen ditugu, Ainara Santakiteria eta Inigo Retolasa dira. Ordubete eskasean arituko zaizkigu hizkuntza komunitateen arteko zubiez berbetan. Aurkeztu egingo dizkizuet eta gero beraien mikroetatik entzungo ditugu hitzak. Ainara Santakiteria, antropologian lizentziatua, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan, espezializazio ikasketak egin zituen harrera etorkinei eta migrazioak. Arrazakeriaren aurkako mugimenduan ibilia da, SOS arrazakeria Nafarroan, profesional eta bolondrez moduan. 2011-tik topagunean beste lan batzuen artean aniztuko gaietan lanean, gutxi gora bera. Inigo Retolasa nekazaritzako ingeniari teknikoa da, kudeak eta lokalean diplomatua, parte hartze garapen eta eraldaketa sozialean maisua. 9 urtez bizi izan da Bolivian, horietatik 3 komunitate ketsua Aimaratan. Herritarren parte hartzea sustatzeko prozesuak sustatzen eta komunitate bizitza garatzeko aholkularitza ematen aritu da. Egun Bilbon bizi da eta nazioarteko aholkularia da. Zuena da hitza, hizkuntza komunitateen arteko zubiez. Bai, ez? Bueno, eskerrik asko. Hori, hizkuntza komunitateen zubintza zariko gara. Badakigunez, hizkuntza komunitate anitz bizi gara egun Euskal Herrian, eta era berean kultura, erlijio eta jatorri anitzetako bizi gara. Ez, egon zen garai batean 70ko hamarkadan estatutik etorritako migrazio mugimenduak batez ere ez bakarrik baina batez ere gaztelania ekarri zutenak, beraiekin, eta bestalde azken hamarkadetan etorritakoak beste hizkuntzan hitzetako hiztunak direla, ez? Dakizuen bezala egun hizkuntza baino gehiago igo dute Euskal Herriko hizkuntza aniztasuna. Nire hitzalditxo honetan edo batez ere bigarren, ez, populazio honi egingo dio baina ahaztu gabe ez aurreko migrazioak. Lehenik eta behin esatea, aniztasuna egitate bat dela, ez? Bada, dagoen errealitate bat, eta hala jarraituko du izaten, ez? Luzera begira. Beraz, gure buruei egin behar diegun galdera da, aniztasun hori nola kudeatuko dugun. Ze begiekin begiratzen diogun aniztasun horri, eta horren arabera, ere, ze kudeaketan motaren alde egiten den. Sarrera moduan, garren nahi nituen honak bi kudeaketa eredu kontra jarri, ze ez horren arabera gero jardunak eta praktikak ere jarriko dira martxan, oso modu zumean egingo dut eta simplifikatua, ze gaia oso da, eta orduan kudeaketara edu gehiago daude, beraien arteko ezberdintasunak, baina karriko dut oso modu zumean pixka bat kokatzeko.
Jatorri kultura eta hizkuntza aniztasunaren kudeaketa beti konplexua da, baina are eta gehiago gurea bezalako errealitate batean non bertako eta berezko hizkuntza egoera gutxiagotuan dago. Gauzak horrela, nik uste begiratu behar dugula ze kudeaketa mota egiten den beste toki batzuetan ereduak ikusi, eta gero gurera ekarri eta gure propio bat sortu. Esan bezala, hori bikudeak eta eredu ekarriko ditut, lehenik eta behin asimilazionismoa dago. Asimilazionismoak pertsonengan jartzen du indarra, ezain beste komunitateetan edo taldeetan, eta etorri berri dena edo bestea dena, da gizarte gehiengora moldatu behar dena. Hor jartzen du pisu guztia beste horretan, dena moldatu behar dituena bai bere autura, bere hizkuntza, gizarte gehiengora moldatzeko. Ez unilaterala da mugimendua. Azpimarratzekoa da gainera prekontzeptu bezala honek dakarrela gizarte hartzaile hori homogeneoa dela. Askotan prekontzeptu faltsu bat dena, baina hori hartzen da oinarritzat, ez? Suposatzen da, gizarte hartzaile hori bakarra eta berdina dela. Barne aniztasuna onartu gabe. Homogeneitasun hau abia puntu den bezala, helmuga ere bada. Etorri berri edo beste hauek, herriaren hizkuntza, ohiturak eta baloreak barneratzen baditu, interakzio sozialaren ondorioa, gizarte homogeneo eta bateratu bat izango da. Hemen, niretzat oso elementu garrantzitsu bat ere da, integrazio kulturalean jartzen duen indarra. Hau da, ondorioztatzen da, balore horiek eta ohiturak eta barneratzen baditu beste horrek, integrazio globala ekarriko du. Eremu guztietan erakarriko du integrazioa. Eta ez ditu kontuan hartzen, beraz, ezberdintasun sozioekonomikoak, klase faktoreak nahi baduzue, genero faktoreak, hori guztiak ez dira kontuan hartzen. Hori, ideia honetatik eratortzen dena da, beste hori, ezberdintasun linguistikoak, erlijiosoak, etnikoak eta alboratzen badituzte gizarte gehiengoaren baloreen alde, automatikoki ezberdina izateagatik eman daiteken diskriminazio faktoreak desagertu egingo direla. Baina, asimilazionismoaren kasu paradigmatikoena edo da Frantziak egin duen aniztasunaren kudeaketa, eta hemen ikusi da nola justo kontrakoa gertatu den, bertakoen eta besteen edo migratzaileen arteko ezberdintasun sozioekonomikoek egin dutena da segregazio bat sortu, auzo berezituetan eta bar, eta lausotu nahi ziren ezberdintasun kultural horiek areagotu egin dira, Horren eredu badira, orain dela urte batzuk, egon ziren maldietan erreboltak eta hori guztia, Eta hemen, unetxo bat gelditu nahi nuke, pixka bat gurera etortzeko. Eta niretzat oso ideia garrantzitsu bat dena azpimarratzeko, Aniztasuna eta euskara gaiak uztartzen ditugunean, gure hizkuntza denez, normala den bezala horrek pisu handia hartzen du, baina nik uste ez dugula begietatik galdu behar lehen aipatutako klase faktoreak eta genero faktoreak kriston eragin handia dutela pertsonen bai pertzepzioetan, bai lehentasunetan, bai egiteko moduetan, hori beti presente dago, Beraz, bai gure teorietan edo sortzen ditugun teorietan, bai gure praktiketan, halako faktoreak kontuan hartzea ezinbestekoa da, nahi badugu horiek eraginkorrak izatea. Horiek albo batera uzten baditugu, oso erresa da, erakarri nahi ditugun horiek ez etortzea gurera, Demagun.
Atzerritartasun paperik gabe bat, atzerritartasun legeak eragiten diogunean. Ez badu kontuan hartzen horrek, ekartzen dizkion bai arazo ekonomikoak, bai askotan, etxetik ateratzeko beldur horiek edo ematen diren mila egoera ezberdin horiek kontuan hartu behar dira nahi eta nahi ez, ere euskara geratuko gara. Orduan hori faktore horiek ere analizietan beti presente izan behar ditugu. Asimilazionismoaren pixka batez kontrajarria den beste kudeaketa eredu bat, pluralismo kulturala da, hemen sartzen da multikulturalismo eta interkulturalismoa, batez ere bigarren honi egingo diogu referentzia. Europan eta Estatu Batuetan sortutakoa eta erabilitako ideologia da, eta adibidez Kanadan igual da, kasu paradigmatikoa. Hemen abia puntua da, justo asimilazionismoak duen kontrakoa, hau da, onartu egiten da gizartearen aniztasun hori, baina ez da bakarrik onartu egiten, baizik eta elementu positibotzat hartzen da, ez? Onartu egiten da, aniztasun horretan elkarbizitza bat eman daitekela, eta aniztasun hori positiboa dela gizarte osorako. Adibidez, Kanadaren ereduan, hizkuntzak ofizialak ikasteko erraztasun asko ematen dira, baina beraiek ekartzen dituzten hizkuntzak ahaztu gabe, ez? Kanadan gero badago berezitasun bat Quebecen, non, ez, frantsesari indar gehiago egiten zaio eta lege berezituak dituzten. Honetan, nola asimilazionismoan bakarrik eskatzen zitzaion, ez, dut bat ere gogoko hitzoriz, ez normalean saiestu egiten dut, integrazioa asko, orain arte asko harremandu da asimilazioarekin, ez? Entzuten da, ez, kalean, ez beraik ez dira integratzen, ez? Horregatik nik saiatu egiten naiz hori albo batera uzten, ze hor jartzen du pisua bestearengan denbora guztian, orduan, bueno. Hori, hemen talde guztiei eskatzen die moldatzeko gaitasuna, ez? Bi parteen aldetik egon behar dira mugimenduak, ez bakarrik batetik. Eta gero, eta garrantzitsuena, edo behintzat, ez? Mai honetara ekarri nahi nuena, bada bideak bilatzen direla, elkar ezagutu eta elkar ulertzeko. Antzeren bideak, baizik eta ezberdintasun horien onarpenean. Hau, zenbaitetan gatazkatsua izan daiteke, konplexua da, ez? Baina egin beharreko kontua da, bizitza positibo bat eman dadin. Hori jartzen da taldeen arteko interakzioan indarra eta onartu egiten da guztiok dugula besteengandik zer ikasi. Interakzioan ere indarra jartzea garrantzitsua da, ze gero gertatu daitekena da, bestela aniztasun hori onartzea, baina geratzea komunitate isolatu batzuetan, non ez dagoen beraien arteko harremanik. Orduan, Euskalgintzatik edo topagunean azken urteotan aniztasunaren inguruan egin diren hausnarketetan eta praktiketan bigarren pluralismo kulturalaren bidetik doaz, ez? Eta zergaitik, alde batetik, gurea bezalako egoera diglosiko batean homogeneitasun horren alde egitea, ez? Azkenean praktikan ziurazki ekarriko zula, ez? Gaztelania gaientzea, botere egoeran dagoelako. Bestalde guk sinestutak gaude, Euskalgintzak ateak irekitzen baditu, Euskararen ateak irekitzen baditugu, besteengan, ez? Gerturatzeko pausuak ematen baditugu, errezago lortuko dugula ere, ez? Bestaldetik ere mugimendu hori egotea eta gurera gerturatzea. Eta horretarako Euskalgintzak pausuak ematea garrantzitsua izango da. Gero, 2015ko aurkeztutako Euskara partekatzen dugunan dekalogoan, ere hildo horretatik dijoa, ez? Hizkuntza aniztasuna aitortu eta aberastasun moduan ulertzen du. Aukera berdintasunaren izenean
euskara ikasteko baliabidea jarri behar direla defendatzen du, harremanak eta elkar ezagutza sustatu behar dela, eta guzti hori noski kontuan hartuta gure helburua dela euskara sustatzea. Oain aipatu bezala, elkar ezagutza ezinbestekoa da pluralismo kulturalean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko. Eta elkar ezagutzarako harremanak izatea ezinbesteko. Baina, gure esperientziaren arabera, bertako eta besteen arteko harreman nahikorik ez dira ematen. Ez daude ez uneak harremanak egiteko, eta horiek daudenean normalean dira oso alak eta ez dira harreman sakonak. Igual hor, salbuespen bat egin daiteke eskolarekin, non aurren arteko harreman gehiago ematen diren, gurasoen arteko harremanak, ez? Baina, bueno, hor beste lanketa bat egin behar da, eta sakontasunean hitz egin behar da hezkuntzaren inguruan. Baina, bueno, orokorrean, ez daude harreman hori, harreman sakon batzuk egiteko guneak eta espazioak. Kontuan hartu behar da aldi berean, euskarara gerturatzeko motivazioan balore subjektiboek hartzen duten garrantzia, ez? Komunitate baten parte izatearen pertzepzioa, faktore emozionalak, hauek guztia garrantzi handia dute, eta azkenean hauek harremanen bitartez lortzen ditugu, ez? Orduan hor badugu beste elementu bat harreman hauek sustatzeko eta guneak osatzeko beste zergaiti bat. Herritarren artean harreman sakonak ez dauden bezala, euskalgintza ere nik uste oraindik urrun dagola, ez? Jatorri eta kultura eta hizkuntza anitzetako herritarrengandik. Naiz eta azken urteetan lanketa bat egin den, eta nik uste dut norabide nahiko honean doan lanketa bat, bai maila teorikoan, bai maila praktiketan, bai maila praktikan hainbat ekimenen bitartez, oraindik ez urrun gaude eta norabide horretan lan egiten jarraitu beharko dugu. Eta harremanak sustatzeko, hainbat galdera egin beharko dizkiogu gure buruari, ez? Eta pixka bat ez nola mantenduko dugun oreka, behar den, ez, irekidura izateko, eta aldi berean euskararako irabazi diren espazio eta gune horiek ez galtzeko, ez? Demagun, balin badugu herri txiki batean, lehenera aurreko mailan aipatu da alako galdera bat, ez? Herri txiki batean bertako jai batzordea euskaraz funtzionatzen du. Hori ez, lanketa baten ondoren eta lortu den zerbait da, eta momentu batean herri horreko ez dakit, etorkin talde batek jai batzorde horretan parte hartu nahi du. Ez da berdintasunaren izenean, parte hartzearen izenean, ez? Ateak irekitzea izango zen bidea. Baina nola kudeatuko dugu, ez? Hor egon daitezkeen hizkuntza, ez? Nola kudeatuko dugu. Galdera horiek gure buruari egin behar dizkiogu, ez? Hizkuntza komunitateen arteko harremanetan, hizkuntza gatazkak edo arazoak ematen dira maiz, esan behar da, azken urteetan areagotu den aniztasun hau, nik uste ez dituela arazoiek larritu edo handitu. Baizik eta batzutan jartzen dituela agerian ja aurretik genituen hizkuntza gatazkak. Hizkuntza gatazkek sufrimendua eragiten dute, alde guztietatik, tentsio uneak dira, eta orduan gure ustez, behintzat gatazka hauek mahai gainean jarri behar dira, ez? Inguru batean jarri, dagoen egoera azaleratu, eta hori landu, ez? Ikusi bakoitzaren ikuspegia zer den, elkarrekiko empatiaz, baina asertibidadearez ere, norberaren hizkuntza eskubideak babestuz, aterabide partekatuak adoste, izango litzateke bidea, ez? Jai batzorde horretan, gara, eta ikusi, ez?
bakoitzaren eskubideak hori babesteko. Interesgarria ere da, aipamen bat egitea, ez? Harremanak sustatzeko eta orain arte erabili ditugun diskursoak eta mezuei ere erreparatzea, ez? Badirudi oraindik diskurso horiekin ez dugula guztiz asmatu, bidean gaude ere, eta ez dakigu noraino mezuek note diz. Igual, pixkat errealitatetik kanpo, beraien errealitatetik kanpo eraikitako diskursoak dira, ez? Gure pertzepzioetan oinarritutakoak. Eta hori ere konpontzeko, harreman hauek sustatzen moldatuko ditugu diskurtsoak, ez? Hori, jatorren hitzetako herritarrei modu positiboan eragiteko diskursoak behar ditugu, ez? Ezinbestean, horretarako, realitatearen ezagutza sakona bat beharko dugu. Beraien premiak, beraien bizipenak ezagutu beharko ditugu, eta, hori, horretarako realitate horretara hurbildu beharko da euskalgintza, elkar ezagutza sustatuz. Eta, beste gauza bada ere, aniztasun honen baitan, aniztasun handia dagoela. Ez? Askotan erabiltzen ditugu kontzeptu batzuk barne biltzaileegiak direnak. Orduan ere gero populazioa segmentatu, zer realitate oso ezberdinak daude, eta orduan diskurso egokituak segmentu ezberdinei. Ja bukatzeko, hori esan bezala, euskalgintzak hasi du, ez? Bide bat egiten, hizkuntza komunitateen arteko harremanak sustatzeko, badugu auzoko proiektua, gero dokumentala ikusteko aukera izango dugula, bizilaguna, konpartimos tailerrak, baina askotan, geratu gara norbanakoen arteko elkar ezagutza sustatzen. Oso ondo dagola, eta bide horretan jarraitu behar dugula, baina ailegatu da ere momentua salto bat egiteko, ez? Eta euskalgintzak eta etorkinen edo aniztasunean lan egiten duten elkarteekin lan egiteko. Zain beste norbanakoekin. Beti ere, noski, norberak dituen helburu nagusiak ahaztu gabe, ikusi zertan egin dezakegun, ez? Lanketa amankomun bat. Badaude ere praktika batzuk, gero galderrek azalduko dugu ez Berbaizuko eta Ekuador etxekoaren arteko esperientzia, Getxoko egizuk ere lan egiten du ere migrazio teknikariekin, estu eta migratzaileen federazioarekin, eta esperientzia hauek ondo ezagutzea, eta esperientzia gehiago martxan jartzea oso bide mankorra eta interesgarria izan daitekela sinesten dugu. Eta hemen ere da bizka zanek esan duena errekuperatu, hemen tokikotasuna, ez? Oso garrantzitsua da, ikusi herri bakoitzean ze elkartegintza dagon, eta horren arabera ze behar ditugun, eta horren araberako proiektu txikiak bada ere, esperientziak martxan jarri. Bizka bat, hori, igual, esfortzu bat egin dezagun, ez ditugun muga horiek, bai psikologikoak, bai fisikoak, bai benetazko, ez? Etengabe eraikitzen ari diren muga horiek, suntsitzeko. Eta hori da, eskerrik asko. Egun hon denoi, nire izen Inigo da, Ibarkoa naiz, pizkat urduri nau, ni normalian alako aurrekezpenak euskeraz ez dute egiten. Batzutan erdaraz, gazteleraz, eta beste batzutan ingelesez egiten ditut. Nire buru muina euskara, gaztelera eta ingelesez funtzionatzen dau. Orduan, 20 urtetan kanpoan izan naiz, orduan euskera batu alde batetik handoa, eta ebartxarra beste aldetik handoa. Eta polaritate horiekin hori da nire kudeaketa, ez? Polaritate, bi euskara barruan ditut eta batzutan nastu iten diaz, edo nastau iten diaz. Orduan, eskerrik asko partitzeagatik, eta hori da nik euskararekin dakadan harremana. Beste jende batzuk beste harreman badakat euskararekin, ez da?
eta denontzako egon bar da tokia. Orduan eskerrik asko gonbidapenagatik. Nik pentsatu ze identitatearekin sartzen nahi naiz hemen. Alde batetik bai nazioarteko lan egin dut, urte askotan ketxuekin bizi izan naiz, baita ere bai gatazka politikoa eta gatazka sozialak dialogoak erabatera kudeatzen egon naiz urtetan Nazio Batuetan, ERTA eta Hego Ameriketan, proiektu regional de diálogo democrático ditzen zen proiektuan, hain zuzen ere. Eta gero hemen Euskadiko esperientzia, azkenengo 4 urtetan hemen bueltatu naiz, orain dela 4 urte, eta hemen bi esperientziatik elikatzen ari naiz, eta aurkezpenean ere hori ikusiko da. Alde batetikan Memoria Lab deitzen den iniziatiba bat, Bakeola, Bake Museoa eta Gernika gogoratuz sustatzen ari dezen hiritar topaketak diaz, hor jendea gatazkarekin izan dituen esperientzia ezberdinak ekartzen ditut, eta hor prozesatzen dituguz pizkatxo bat esperientzia horiek. Social healing edo nire lan arloan social healing, sanación sozial edo sendaketa soziala pizkat ikuspegi hortatik guk joten diogu. Eta gero beste esperientzia bat zubideiak esperientzia topagunearekin egin genuena. Horregatik handitut nire azalpena osatu eta osotu. Zen ikustu bi berdira zela, komunitate linguistikoen arteko zubiak eraikitzen dugunean edo asmo horrekin gaudenean Euskal Herriko kontekstu hontan, ezta? Harremanak, niretzako da, abia puntua eta almuga, dena batera. Harremanak. Eta gure hizkuntza zelako polita, ezta? Gure hizkuntza dio harremanak, har eta eman, dana batera. Pum, hor dago dana. Zer ematen dut, hori jasotzen dut. Zer jasotzen dut, hori ematen dut. Orduan, zelako hitz polita. Erlazioa ere esaten da, baina nire gustatzen gata harremanak. Real Academia de la Lengua Española zer dio, hori behatu nebanik. Conexión, correspondencia, trato, comunicación de alguien con otra persona. Eta euskaltzaindiak zer dio, pertsonen edo pertsona multzoen artean gertatzen den eragin trukea edo komunikazioa. Ixa berdina da, baina ez, zeharo ez berdina. Batak ikuspegi liberala daka, ez? Con otra persona. Eta guk komunitarioagoak gara. Pertsona edo pertsona multzoa. Zerako interesantia hori. Eta nik esango nuke, edo beharrean eta ipiniko neban hor. Pertsonen eta pertsonen multzoen arteko harremanak. Orduan, bai, gatazkaren asunto hau, ez? Zerako nik 20 urte pasata gero bultatu naiz, eta ikusi dut hor, klaro, euskararen gan, zerako eragina izan du gatazka, ez? Inbeste urte pasata gero. Hau mamuba bezala da. Guztia horria pasatzea nahi du, tendentzia bada, hori memoriala ben ikusten dugu. Tendentzia bada horria pasatzeko, baina horria irakurri barik. Eta hori nahase horteko esperientzien ikusi dugu, Guatemalan ikusi dugu, Sudafrikan ikusi dugu, Kolombian, Bolivian ikusi dugu, hori kriston errua. Ze hori historia gero faktura pasako digu, ezta? Eta nik uste dut herri bakoitzaren historian momentu kritikoa daude, ez? Herria historiarekin izpiluan ipini behar da. Eta nik uste dut gure herria momentu kritiko baten da hola, zentzu hortan ere bai. Eta izpilura begiratu bargala aurrera joteko, ez? Ze eragina izan du eta izaten ari da komunitateen arteko zubiak eraikitzen eroskoan, ez? Hori guztien da. Memorialaben ikusi dut denbora guztian, ez? Bideotxoa ipintzea nahi dut. A sombra tá te seguindo? Filha, é normal, filha. É normal, olha a sombra da mamãe aqui. O sol que faz a sombra.
Osea, ezaguntzen ez dugunarekin ze harreman dakau, ez? Ez ohikoa den horrekin ze harreman dakau. Orduan, komunitateen arteko zubiak eraitzi duzkoan, hau kriston garrantzia daka. Zuk hitz egin duzu mugai buruz, gure mugak, ez? Gure muga diaz lehenengo oztopoa. Udakago lehenengo oztopoa hori, ez? Eta hori bai ikusi dut nik ere bai hemen euskaltzale komunitatean ere bai pizka beldur horiek hor daude. Beste komunitate linguistikoetan ere bai, eta hori zu ideiak deialdi prozesuan argi eta garbi geratu zen. Zaila izan zen deialdi prozesua aurrera ematera. Euskaltzale erakunde asko beldurra zuten, ez zuten ezagutzen herriko etorkinak, behieri pez. Eta gu bultza eta ez. Zaila izan zen guretzako hori aurrera ematea. Azkenean etorkinak etorzian, eta etorzien etorkinak kriston indarra sartu zioten prozesuari. Kriston indarra sartu zioten. Eta hori zelako polita izan zen hori guztia, ez? Nik uste dut asko dakagula hortik ikasteko. Ze beste antolakuntza kultura pilo bat daude, ez? Eta beste antolakuntza eta aniztasunatik ere bai, beste kultura politiko ezberdina daude, etorkinen artean, eta hortikan ere guk ere ikasi dezakegu pilo bat. Baita ere bai, esaten zeban gure lehendakaria, la convivencia lingüística es indivisible de la convivencia social. Erdarazko komunikabide batetik hartu dut eta erdaraz ipini dut. Tamen konturatzen ez, zelako importantea da, eta hori mezu politiko oso potentia da, eta guri asko lagunduko digu. Nik horrekin bat egiten dut. Ze hori ere pintzen dau hizkuntza leku polit baten. Guretzako guri ematen digu aterki oso potentea laniteko, ez? Horren bidez. Bueno, bi printzipio, hor da, nik hau indigenekin lanean ikasi dut, interkulturalitate teoriatik ekartzen dut, Dominic Temple, Jacqueline Missot, Javier Medina, Simón Jampara, horrekin lan egin eman, eta hau indigenekin lanean. Ez kontra esana printzipioa, hau edo ura. Gure gatazka leku guztietan hemen ere bai. Printzipioa gehien bat, hori menderatzen du dinamika guztiak, harreman guztiak, hau edo ura. Bi gauzak batera ezin diaz izan. Nik edo zuk. Eta mendebaldeko zibilizazio hau guria ere bai horrela da. Kristaua zara edo imperuna zoiaz, adibidez. Bi gauza batera ezin diaz izan. Indigenak erakutsi digute hau eta ura ere bai, bata eta bestea, oso garritasunaren printzipia. Hori netzako da, sistema operatibo aldatu behar du. Osea, klik batin behar du. Eta beste hau, garritasun printzipia hau, bezarkatu eta garatu, gero eta gehiago. Gure kulturan hori badao, por si acaso, hori badao. Gu polaritate kudeaketa era ezberdinetan egiten dugu. Akertopa, bata hilarte, idi proba, bata bestearekin, usakatira, konpetentzia bat, niretzako txalaparta da gehien gustatzen zaidana. Ben Amerikako lagun bat etortzen hona eta musikaria eta inogo guazen txalaparta ikastea, txalaparta entzuna reflexioa. Nik inogo ez neban ikutu, ezta? Txalaparta, junean, zesta hora, erdaldun batek erakutzi ikutzen txalaparta, zelako, hor da osotasuna, baina total. Hor bat egiten da eta beste egin behar da. Eta biak ez baldin badute egiten txalaparta ez da txalaparta. Gatazka kudeatzeko zelako kriston eredua dakagu hor. Orduan, hori gure kulturan bertan da. Behar bada beste era batzuk, kulturaren barnean, beste era batzuk erabili ditzakegu gehiago. Txalapartaren dinamika hori netzako hortik jo dezakegu. Polaritate horiek euskaldunak eta erdaldunak eta elebidunak erdian aurkitu gara denbora pilo baten. Orduan era batera nik uste dut aldebiko harreman horiek, bipolarra, diazenak, eta hori ere gatazkak eragin du pilo bat, anakronikoa, ez diguz laguntzen asko zubiak eraikitzeko. Eta Imanolek esan du ere bai, gizarte likidoak eta harreman likidoak, eta nik ere horrekin bat egiten dut, komplejidadea gero eta hundia eta anitzagoa da, zuk ere esan duzu.
Orduan, hori ere bestera batera ikusi ditu harremanak, eta multipolarragoak, anitzagoak, atzerritarrak ere badatoz, orduan azkenean, kriston komplejidadea da. Ja ezin gara ibili bi aldeko bipolartasun horrekin, hori sistema operatibo aldatu behar du. Horregatik da hau eta bestea ere bai, ez hau edo bai. Hori oso erratza esatea, oso zaila egitea. Baina nik uste dut aruntza mugitu behar garala. Eta horretarako era asko daude, baina nik izango nuke elkarrizketaren bitartez. Elkarrizketa, zuek ere esan duzu, azkenean, bai, WhatsAppa, bideoak, internetarak, baina azkenean, eraldaketa sozialak momentu baten beste pertsona ikutu diot. Eta beste pertsonari aurpegira beratu behar diot. Hori ez bada gertatzen, galduta gaude. Horregatik anzu ideiak egin genuen. Jendea, leku baten ipintzeko, egun guztia elkarrekin pasatzeko, beldur pilo bat astintzeko eta motivazio berriak eratzeko ere bai. Zuk esan duzu ere bai, Ainara, elkarrizketaren kultura ez dagoela hain tinkatuta gure gizartean. Behar nirea bezalakoa diazenekin bai, baina nirea bezala ez diazenekin ez. Ez da bat, kultura. Orduan nik uste dut arruntza mugitu behar garala. Hor, 3 komunitate esango nituzken nik. Euskaldunak eta ardudunak, baina baita ere bai elebidunak. Multipolarra, ez da bipolarra, aldardunak eta euskaldunak bakarrik. Eta erdaldunen artean bertokoak eta atzerritarrak, orain, beste kapatxo bat sartu dio hor. Nik uste dut hau dala mugimendua. Onuntza, beti ongo diaz komunitateak bere lekua behar dabe, bere gauzak egiteko, baina mugimendu ere, halako mugimendu egiten behar dugu noizean behin. Hurbildu eta atzeratu hurbildu, eta da mugimendua. Nik sentitu dut tinkotasun bat, horrela ez, mugimendua. Eta hori, bi zubi mota, nik komunitatean arteko zubiak, erraldunak eta euskaldunak eta etorkinak eta bertokoak eta zubideiaken garatu genituen zubi horiek, baina baita ere bai ikusi dut memorialaben eta zubideiak prozesuetan ere bai barneko zubiak. Komunitatearen barnean ere zubiak ere eraiki behar dituz. Eta gaur goizan izan dugun azalpena, Imanol eta Urren eskutikan, zeharo garbi utzi du hor. Kriston erronka gau. Eta, intersektorialak eta atzerritarrak eta hori dena. Gizarte aldaketa nik esango nuke hor 4 dimentsio daude, ez? Ken Willen aritikan noi orain. Alde batetikan eraldaketa pertsonala, beste aldetikan harreman mailako eraldaketak, eraldaketa kulturalak eta egiturazko eraldaketak. Politikak, egiturak, hori dena, kulturala, estereotipoak, jarrera eta era kolektiboak, harreman mailako eraldaketa, zubiak eta hori dena, eta gero eraldaketa pertsonala. Nik uste dut momentu honetan nik 10 euro balin badauzkat orain bertan Euskal Herrian, 8 euro behintzat sartuko nituzke pertsonala eta harreman mailako eraldaketa. Nik uste dut hori behar da duguna orain. Mugak, gu barruan dauzkagu mugak eta hori dena gainditzeko esfortzu bat ipini behar dugu horri, eta harreman lantzeko beste harremanak eta harreman berriak eta harreman berriztuak, bat eta bestea. Nik 8 euro sartuko nioke hor. Eta 2 euro egiturari eta kulturari. Hori denbora gero arama eta impactoa ez da hain zuzena eta denboran du ikusten hain. Eta politika pilo bada herri honetan. Guri gustatzen jaku planak, el uso del euskera, el plan del uso del euskera, el plan estratégico era que ser. Diru pilo bat hor. Baina ezberdinen arteko harremanak lantzeko prozesuak, hiritar prozesuak eta hori prozesu komplejua diaz, askoz likidoagoak, gaurgo izan esan digut ere bai, eta hori diru bat behar du. Eta nik ez dut ikusten hor diru asko dagoenik, halako gauzak egiteko.
Garapen teknologikoak eta hori, euskaldunak gustatzen jaku, ajutea, que la feria de no sé qué, que desarrollo tecnológico da zer, parke teknologikoak oso ondo, ekonomia guk garatu behar dugu, baina zer gertatzen da harremanekin. Eta hori zein, nundik gateago du hori. Beste kontrasan badakagu, hori beti, hori gizakumeak horrela gara, ez? Nor nahi du aldaketa denok, eta nor aldatzea nahi du, bueno, komunean noia, taksi. Orduan, hau, ispiluaren aurrean ipini behar gara, horretik, ispiluaren aurrean, historiak hori eskatzen ari gaitu. Erak, ez? Ni ustot lidergoak, erak eta jarrerak, ustot beste aurkezpenean dagoela, konfunditzu inez, baina, burutik botako dut hau. Nik esango nuke alde batetikan lidergo individualak aurkitu behar ditugula, komunitate linguistiko ezberdinetan, pertsonak bat eta beste. Hori zubideiaken zeharo garbiratu zen, guk Victor, oraino gartzen da, Emigrados sin Fronteras, Marlene Izagirre, Mujeres del Mundo, jende horrekin, pertsona horiekin elkartu ginen, pertsona gune bat sortu genuen, eurak lasai eta babestuta sentitzen zian gune bat, eta hori kriston dinamika sortu zuen, ezta? Orduan, nun daude lidergo horiek? Erakunde publikoetan, pertsonak diaz, bat eta beste, eta denbora masai horri. Mesutxoa bai, baina kafe bat ere bai. Eta gu hori gastu bat bezala ikusten dugu, inbertzioa ordez. Eta hori inbertzioa da. Ni norbaitekin arratzalde guztiak guan ezitza egiten, egongo ezitza egiten. Zekero hori niretzako inbertzioa da, ni prozesua bezala ikusten da, da prozesua. Orain ez da gastua, orain inbertzioa. Eta hemendikan gauz pilo bat ateako diaz gero. Hori oso sentido común, baina el menos común de los sentidos, dirudi. Gero taldeak ere bai, talde anitzak, ontzi sendoak, ontzi sendoak sustatu behar dugu, eta denboran, ez? Jendeak jakin behar dau, denbora ze baten, eta intentzio batekin elkartu behar garela, eta ontzi hori horre ongo gara guretzako. Ontzia izan daiteke plataforma bat, izan daiteke lantalde bat, izan daiteke edo zein ontzi. Baina, ez, kontenedor, hori sustatu behar dugu, eta hori bai dirua behar du, hori baliabide batzuk behar ditu, eta batzutan prozesu ikuspegitik hartu behar dugu, ze ikusten da baita ere bai, nik ikusi dut ere hiperaktibismo pilo bat. Diruan baten digute ekitaldiak egiteko eta gauzak egiteko, baina ez prozesuak sustatzeko eta mantentzeko denbora guztian. Orduan hori beste dinamika bada, beste sistema operatiboa da, prozesua, eskarrik asko, eban aia horretu. Zubedeiaken ni ustot adibide polita izan zala, dana batera egon zan hor. Izan genuen deialdi prozesuan, banaka, pertsonalki jende askorekin itzein genuen, erakartzeko, taldea hori izan zen gizartearen mikrokosmo bat ere aurkitu zanan, impacto horra, nintzako impacto intenso izan zeban, jendeak ipine zeban agenda, ez dago erakunde bat goizan ere izan digute hori. Ez egon ino berzaten zer egin behar dugun. Hiritarra badakite zertaz hitzein behar duten. Ez digut esan behar zertaz hitzein behar dugun. Behar badazuk gehiago entzun behar duzu, eta nola da, bai ez da pengutxio ekarri. Hori gure mentalitatea, ez? Ikerlari mentalitatea ekarri. Galdera gehiago eta bestapen gutxio. Bestearekin elkartzeko, bestea ez ezaguna da. Eta ez ohiko harremana da, ez dakit nola landu harreman hau. Galdetu beharko gara elkarrekin nola landu hemen zu eta ni bitartean dagoen zer hori, ez? Bi gai asko, eta 5 gai duten zian, zuideian bat, familia eskola eta euskera, nola lagundu, hori gaia, Eta beste bat, Esterrek ekarri zabena, nola landu euskararekiko dauzkagun juicios y prejuicios, amores y desamores. Hau kriston gaia da. Eta hor dago gatazkaren eragina, eta hori ez badugu lantzen, eta hori ez badugu irakurtzen, baina lerroz lerro, jende asko ez da hurbilduko euskarara. Ez da hurbilduko.
Eta hor gaude, muga, hor kristu muga dakagu, baina hori gainditu behar dugu. Eta hori da, historiak eskatzen diguna orain bertan. Bai. Aurrera noia. Eraldaketa, bai, puntutxo bat. Eraldaketa soziala ezin da diseinatu. Hori bere ritmoa darama, hori organikoa da, ez lineala, komplejua, askotan ez dugu ulertzen zer gertatzen ari den, hor sartuta gauden guztio, kriston saltza eraki gertatzen den, baina bai diseinatu ditzakeguz ikasketa soziala prozesua. Ikasketa soziala, gizarte ikasketa, hori bai diseinatu dezakegu. Taldean hitzak elkarrekin ipini, metodologiak garatu, hor daude metodologia pilo bat, hori garatzeko. Ontzi sendoak kudeatu eta sustatu eta dirua ipini hor, denboran zehar bere ikerketa eta ekintza parte hartzaileak aurrera eramateko, hori guk bai diseinatu dezakegu, bai finanziatu dezakegu. Eta usteot hori gehiago enbarko genukela. Askoz gehiago enbarko genukela, zubiak eraikitzea nahi balin badugu ezagutzen ez dugun horrekin. Guk ere ikasi, berrikasi eta desikasi behar dugu. Nola remandu bestearekin. Eta jazta. Denbora nik hor moztuko, baina azkene harremana nitzeko inbertsioa da. Harremana beti inbertsioa da, ez da gastu bat. Eta ekonomizista hori erabiltzen jarraitzen balin badugu, diru laguntzak, ekitaldiak egiteko, zenbat jende jundan, zenbat ekitaldi egin dituzuz, hori, gastu, eta jarraitzen badu hori horrela ikusten, ergoia ez inora. Inora. Eta, bueno, euskara horrela, ez da beti. Bakoitzak berea eginez eta denok denona bultzatzen ere bai. Osa, bata eta bestea ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko zui. Eskerrik asko Inigo eta Ainara. Galderarik. Norbaitek zerbait esan nahi badu. Denargi berriz. Duzu, lasama bat beti euskaldunen gan, beti. Euskal iztunon gan. Alguno iztunak ez dute, kiskarik ez dute, dana gure gain dago. Anguzten larritzen zeitu, ez? Geure eginkizun euskaldu iztunona da dana. Sama guztiak geure gain hartzen dugu. Kanpoti datozenak, bestia, bestizkuntzak, arazua, klasia, genero rolua, dana batera, pelota bat, eta, larritasuna itzala da, eta beti euskalduna. Geuk, hizkuntzaren landu behar dugu, eta geuk, gutxingo izatetikan, haunditasun hortara nola iristen geha. Ezintasun bat ni sentitzen dut. Hori, nola esan, ni bestera atera sentitzen dut ere bai, eta nik uste dut Euskal Herrian bizidatzen hiritar pilo bat eta euskaldun pilo bat erai bestera batera ere bai sentitzen dute. Nik zuk esan duzun bezala baita ere bai horrela sentitzen dut, parte bat horrela sentitzen dut. Osa, ardura guztia gure gain. Eta beste parte bat ez dut sentitzen horrela. Orduan, horregatik handiot nik beti polaritateen kudeaketa. Bata eta bestea ere bai. Orduan, ardura guztia ez dugu hartu, zergatik hartu behar. Ez dut uste euskaldun guztiak eta euskaltzale guztiak kontzientzia hori dakatenek ere ez. Zer bestela beste pauso batzuk eta beste jarrera batzuk ikusiko genituzke, honezkero. Eta erdaldunen artetikan ere bai, hor, behar bat ez da, kontzientzia hori ere bai, ez? Eta horregatik handio gatazkaren, zubideiak mugitzen eta ebili ginenean gaia zein zan, euskara, aniztasuna eta bizikidetza. Eta erdaldun jendeari urbiltzen ginenean, no, eso es un rollo, no se habla euskera, eso es de los vascos, de los euskaldunes. Ez dago kontzientzia hori denon arazoa dena. Eta baita ere bai, euskaldunen arazoa da. Bata eta bestea ere bai.
nik uste dut ardurak ere bai, eta zer egin behar dugun guk euskaldun bezala, eta zer egin behar dute erdaldunak erdaldun bezala. Eta erdalduna lagundu. Eta nik uste dut elebidunak ere bai. Ezke polaritate hortatikan ate egin behar dugu. Euskaldunak eta erdaldunak, horregatik dionik hau eta bestia ere bai. Ze polaritate hortan mantentzen garen bitartean, estamos jodidos. Hori erdaraz esatu. Ze bat eta bestea, ere bai. Elebidunak, nik elebidun sentitzen nahi. Nire bizitzan, egunerokotasunean, nik egunean zehar behar bada 3 hizkuntzak erabiltzen ditut. Lana dela eta harremanak eta dakizen bat. Elebidunak ze leku dakate, hemen. Nik uste dut hori gehiago bilatu behar dugun. Elebidunak tipo hauek, kolokiak izan da, tipo hauek ze rol dakate harreman, komunitate linguistikoa hauen arteko harremanetan. Zer nik euskalduna naiz eta erdalduna naiz, gaur biak batera. Hanik aipu txiki bakarrik, Hor aipatu zen euskaldunak, elebidunak, erdaldunak, nik uste dut formatiz txiki bat, gaur egun nik uste dut euskaldun guztiok elebidunak garela. Ez da geratzen praktikaki, euskaldun, bakarrik euskaldunaren jendarterik, uste dut. Aipua da, baina euskaldunok elebidunak garela. Hori, gehien bat esaten dut identitate linguistikoen aldetikan, Ze gune batzutan, testuinguru batzutan bat euskaldun bezala gehiago aritzen da, eta testuinguru beste batzutan euskalduna elebidun gehiago da. Osa, identitatean aldetikan esaten. Bai, horret. Jokatu likido. Nik baumanekin bat ditu dut, bai, eta baumanena. Posmodernitate gutxu badaka, baina hor arte, zebestan nihilismo jausten gara, bai, baina hor, eta jokatu horrekin ere bai. Mozakit, matiz bat edo askotan gertatzen da, egia da elebidunak, euskaldun elebidunak, eta hurbildu nahi garen komunitate horiek ere elebidunak dira. Osa, aniztasuna, elebiduntasun horretan, guretzat arrotzen diren horien artean, eta gure artean, hurbiltasun eta antzekotasun handiago dauzkagu zenbaitetan, Eta euskaldun izatearen kontzientzia, edo euskera, edo elebitasuna izatearen kontzientziak lagun dezake baita ere, komunitateen gara hurbiltzen, saiatzen zaren horretan, agian, bereiek ere, bereien hizkuntzaren kontzientzia izatea, eta aniztasunaren kontzientzia eta elkar banatzea, elkar truke hori badago eta daukagu aukera hortik lotura bat egiteko. Eta euskerak dauka virtualidade hori uste dut. Osea, ez dakit. Bai, ni guztiz bat nator, eta ez bakarrik elebidunak, baizik eta eleanitzak. Badaude batzuk, hitz egiten dituztela, gero dokumentala ikustera geratzen bazerate, ora agertzen da Izor, Nepalgoa eta Maika hizkuntza hitz egiten ditu. Ez elebidunak, eleanitzak. Eta horietariko batzuk hizkuntza gutxiagotuak dira. Orduan, noski badaudela aukerak hor gauza partekatzeko. Eta berarentzat gainera ez du suposatzen inolako arazorik Euskarara gerturatzea eta Euskara ikasten hastea. Iruditzen zaio normal, ailegatzen da, eta ez du, tokiko eta berezko hizkuntza dena. Aurrera, ez da berarentzat arazo bat. Eta hor asko daude ere. Besterik ez bada, eskerrik asko Ainara eta Inigo.
baina galder tokatzen da oraindik, Gero urbiltzen zara berriro, aurkezpentsu. Komunitateen arteko harremanekin jarraituko dugu, gaurko azken blokea izango da hau, lehenengo galderri izango dugu Ekuadorretxean izandako esperientzia kontatzen, eta gero lehen Ainarak ondo aipatu duen dokumentalari emango digu sarrera. Gander Unzalu, deustuarra da, zuzenbide eta antropologian lizentziatua, eta berbaizu Euskara elkarteko parte hartzaile edo kide, 80. hamarkadatik. Topagunearen zuzendaritzan ibilitakoa da, eta topagunaren bueltan hainbat proiektu, funtzio eta abarretan aritutakoa. Euskara saioak Deustuko Ekuadorretxean, aniztasunetik esperientzia bat izenburupean gaurko bere berbaldia, beraz Galder, zure hitza. Eskerrik asko. Mila esker gonbidatzea garran. Oen dela 5 urte edo utzi niola topaguneko langile izetari, eta ordutik ez naiz ez de parte hartu olako saio batean, ordan. Eskerrik asko topaguneari, gonbidapenagatik. Eta, harira joz, orain arte, pixkate, nire zaio izango da ariketa praktiko baten erakusketa adierazpen bat, beste sakontasun gehiegitan nahi sartu aurkezpenean, bukaeran iritzia bota dut, baina gehiago da zer egiten dugun erakutsi, praktika. Ez da egin nahiko genukena, baizik eta egin alduguna, baina egiten duguna hau da. Orduan, erakusgarri bat edo adibide bat, ez? Gero bukaeran, bota ditut printza batzuek, nire ikuspegitik zein dan, esan diran gauza askoren bidetik dijoaz, baina, nire hitzeekitako ditut, ez? Orduan, nondik dator hau proiektua? Proiektua dator, Ekuadorretxean neurek bazituzten euskara klase batzuek, klaseak utxak irakasle batekin, ordaindupeko irakasle batekin, eta irakasleak utzi zuen. Ezin zuen, orduan. Eta hurbil zitzaigun elkarteko kide bat, hurbileko bat, esan ez, jende bilari dira, zuetako inor prest. Eta, haitzen genuen, da esan, ni joango naiz. Beti, nibili nintzen, hasieran, eta orduan, eta gero, antropologa ikasi digunok, beti dauzkagu zaueterako tendentzia, ez, edo gustatzen zaigu. Orduan, eta beharra hor dago. Orduan, ni joan nintzen, eta orduan hasi ginen, elkarlanean. Ekuadorretxea da erakunde berezi bat, bada, esan lehikena, kasa regional baten estiloko gauza bat, migratzaileen ingurutik sortua, baina euren lanildoa da gehien bat feminismoa. Hortara bidatzen dute beren denbora. Bikote badan, neskamutil bat egiten dute lanan, eta feminismoa, mugimendu sozialak, eta hau da ez da, esan dezagun, euren aldetik daukaten jarrera edo ikuspegia ez da ohikoa ere. Orduan, sinergia hau sortu da, euren aldetik dagoen ikuspuntua ez delako eren, igual, arruntena. Edo behintzat ez da Euskal Herrian ezagutu duguna, normalean, ez? Dinot, antolatutako migratzaileen erakundeen aldetik. Berriak eta zarrak. Bintzat nik ezagutu duan egoera. Orduan, hau da jende bat nahiko txertatua Bilboko mugimendu sozial asko ezagutzen dute, kalean daude, orduan nahiko naturala da eurek ere euskararen beharra ikustea. Euskararen presentzia igertzea eta eurek alduntze, emakumeen alduntze estrategia bezala euskarazko iklaseak antolatzea. Horti dator, euren behar hori. Orduan, adibidez, antolatu gendun noin dela gutxi gure elkartean Idurre eta Lorea etorri ziren, Idurre Eskizabel da Lorea Agirre, Euskara eta Feminismoa saioarekin, eta Ekuadorretxeko
euretako bat etorri izan argazkiak ateratzera. Hau da, normalean, esango nuke inoiz ez direla etorri gure ekitaldi batera, Ekuador etxea bezala, segimendua egitera, baina gai honetan etorri ziren. Eta orduan guk ateratako publikatutako argazkiak eurenak dira. Orduan, bueno, konfluentziak sortzen dira ere, ez bakarrik euskararen bidez, Inarak izan duen bezala, beste eremu edo interes gune batzuen konfluentzien bidez sortzen da ere euskararen beharra. Hain zuzen, nire ustez, gaur egun gero eta nabarmenagoa da hori. Euskararen beharra sortzen da eremu ez oso euskaldunetan gai zehatzen bidez. Izan alda lana, izan alda feminismoa, izan alda eskola, izan alda. Eta hor da salerazten da euskal mundua, eskutuan dagoena, ez, jende hauentzako. Ordan, hori adibide praktiko bat, berbaizun baloratu zen, ni auzoko nibili nintzanez, auzoko egitea, baina, azkenan, auzoko eskatzen ditu baliabide batzuek, eskatzen du dedikazio bat, eskatzen ditu, tresna batzuek, guk elkarte txikia garenez ez dauzkagunak, edo ez gara horretara jarri, edo ez dugu lehentasun bezala jarri. Ez dugulako garrantzitsuta jotzen, baizik eta, gure erraitateak horraino heltzeko biderik ez duelako ematen ez. Euki dugu gako hori gure lanean, eta orain dela, zango nuke, 7-8 urte egin genuen deustun zegoen aldizkari peruar batekin elkarlana sortu zen, haiek ere eurek edorri ziren gure gana. Kalean egoteak ere hori albidetzen du, ez? Ezagutzen zaituzte, edo entzuten dute, oie, sois los de la revista, oie, sois los del euskera, tal, ordan, etorri zitzaigun ere gizon bat, peruar bat, gero, pelikula polita izan zen, ze bi aldiz gero egun artean azerratu ziren, beste bat sortu zen, besteak etorri ziren ere Hitzarmen bila, azkenan biak ondatu ziren. Kontua, egin genuela Hitzarmen bat hauekin urteak dirala, eta Hitzarmenaren emaitza izan zen, idatzi genuen hor, pixka pomposo euren estilorare bai, eta baina emaitza praktikoa izan zen, sentsibilizazio fitxa batzuek, argitaratzen dituen euren aldizkarian. Eurek argitaratzen zuten, guge, egin genitun guztira, egin genizkien 6-8 dolako zozer argitaratu 3 dola uste dut. Ondatu zelako aldizkarian. Egiten genion, pizkat zer da euskara azaldu, euskararen inguruko gauzak azaldu, eta gero ezagutza apur bat euskarara. Sentsibilizazioa, ez. Zer egiten du praktikan kuadratxean gaur egun? Hasieran ziren 2 egun, 2 orduz. Baina hori gehiagizkoa zen niretzako pertsonalki, orduan, astero egun bat, 2 ordu. Eta orduan, nahiko hobeto litzake, astean 2 edo 3 edo 5, ez egite. Honena litzake euskaltegira joatea, baina ezin dute eurek ere, askok. Orduan, astean behin, 2 orduz, eta 4-8 lagunen arteko horkila, ez? Hau da gaur egun dagoen normalean etortzen direnak hau dira, Hego Amerikarrak 4, iztunak 2, beste 2 erdi galdu, takitxoa batzutan ez dakizu nor arte dakiten, ez dute oso ondo, ez da oso argia ezagutzaren kontua, bai, ez da? Eta gero, azken garaitan gehien etorri dira, estatutik Bilbora etortzen diran jendeak, etorri berri, eta entzuten dute sare sozialetan ikusi, edo ez lagunen bat, edo feminismo inguruko taldetan dituztenak, eta bakizu Ekuadorretxean baduzula, eta orduan lehenko guna etorri zen Murtziako neska hori, 2 aste daramat, badago nahiko mugimendua handia. Izan leike txarra, ez dago egun kortaztaletik ere, ona da, ere ustez, badu ere, ematen dio pixkat, kolore pixkat kontuari, ez da gauza estatiko bat. Hau litzateke egiten duguna, hau da, iasko 2015ko negua, hau da 2016ko kurtsoko jendea. Hor badago, arabiar bat, senegaldar bat, boliviar, hor gehienak gaur egun ez daude. Bekoa da 2016ko udazkena. Daude euren lokalean egiten ditugu gauzak, Ekuadorretxeko egoitzan.
zer egiten dugu, bai, normalean apur bat beroketa da solasaldia, osea, espreski bilatua, jendeak ere askorentzako. Batzuentzako, beziki emakume amerikarroientzako, bizpairuntzako, gaur egun datozenetako bizpairuntzako, nire ustez da euren konfiantza momentu bat, edo momentuetako bat, astean zehar. Orduan hori ere baloratu behar da. Eurek posik datoz. Ze hitz egin dezakete, lasai, nire umea, oporrak, ez dakiz zer da, pixkat, eurek esan da, lasai daudela, edo erderaz egiten du, gaztelanez, baina azkenan eurek ere hor lotura bat ari dira sortzen, ez? Eta gero, normal, kantuak erabiltzen ditut asko, antzerkiren bat, gero azalpena, baina auteria, bideo, lenguan jo alduna jarri nizkien. Ikusteko. Bere ala agertzen dira euren jatorrezko herrietak. Ekuadorreko, ez dakize, Kaianbeko, ez dakize figura, zer da hori, ardi larrua, zehan da hauntzan larrua, eta oso antzeko gauza, berdinak ez, baina antzekoak. Eta hor sortzen dira, bilatua ere da hori, ez, baina. Eta gero, interneteko baliabideak azaldu, igual gauza bat espreski izkatzen badute puin bat, itzuli, umearekin ari dena irakurtzen bat, edo nahi dut zukaldeko gauzak jakin, hori da nire alegin, hori indik ez gara, fin ibiltzen, baina, kontua da, interesa daukaten gauzetan euskera ikastea, ez, ikastea euskera orokorrean, baizik eta eurei balioko zaizkien gauzetan, ez. Hau da beste saio bat, beste hauek ere diferenteak dira, hau da 2015ko negua. Gero, hau bai ari garela egiten, hau da auzokoaren filosofia da, ez, baina nola ezin dugun auzoko egin, edo auzoko egiteko beste gauza batzu behar diren, egiten dugu apur bat laburtua. Hau da, azaldu zure aimaraz hitz bat. Eta ateratzen da arbelera, eta hau da hitza. Eta zer da hori? Du zure herriko ohitura bat. Eta orduan, saiatzen gara hori txandaka egiten. Danok eduki dezaten euren plaza, ez? Eta danon espazioa izan dadin, ez bakarrik norabide bakarrekoa. Gaztelera erabiltzen da, hau da, auzokoren oinarria ez erabiltzea da, hemen, kontestuak nire ustez ez du ematen. Ni batzutan egite dute euskera hutsez, baina ez da praktikoa, hain denbora gutxien eta hain denbora, orduan, beste estrategia txoa hau erabiltzen dut, ez. Eta gero, beste bide bat izaten da, apur baina, azken bi ikasturtetan oraindik ez ditut atera lokaletik, baina egiten duguna da, gure berbaizuen lokalera, Mullerrenea da, gure espazio autokudeatu bat, danetik egiteko kontzertuak, antzerkia, imprenta zahar txiki bat. Oso gauza jaitxoak, oso gauza txikia, baina balio diguna. Orduan, batzutan, klase Ekuadoretxeko lokaletik atera eta joaten gara beste edo espaziora. Hau da, euskararen espazioetara. Simbolikoki, eurek ere zapaldu esaten, euskaraz bizi diran lekuak eta zapaldu ditzaten, eta arnaztu esaten beste giro hori ez. Eta, han beti dago jendea, orduan egiten da euskaraz, eta eurek hor sartu. Zen, bestela inoiz ez lidateke sartuko. Orduan, hori apropos egiten dugu ez. Hori asteazkenetako dinamika. Hau da, adibidez, gure bulegoa, berbaizoen bulegoa, orduan, hor egiten ditu berbaizuko hainbat bilera, hemengo batzuk egona zarete, eta hau da Muller. Hau ere, batzutan horra, bestean bestera, guztietara. Eta gero, asteazkenetako zaitaz aparte, ere egiten da, berbaizuren dinamika osoa eskaini. Zer egiten du berbaizu, bere gauza propioak, izan alda Sagarrotegi txotx bat antolatu Mullerren, edo antzerki bat, edo kontzertu bat, izan alda jai batzordeak, deustuko jai batzordeak egiten ditun hainbat ekimenetara gonbidapena luzatu ere, jende guztiari, egiten ditugu ere
itzordu zehatzak, venga, Bilbo jaiak nor nahi du atera. Eta, bueno, ni gelitzen naiz zeurekin, da lagunen bat izaten diot, etor nirekin, eurek ere euskara entzuteko. Batzutan arrakastatxua dira, beste batzutan ez da inora agertzen. Osea, baina gonbidapena. Eta gero, egin izan dugu parrillada latina bat, Gorlizen ez dakite inoiz egon zareten udan, baina arek ematen du Guayaquil. Osea, baina benetan ikustekoa da, zenbat milaka Latinoamerikar daudenan parrillak egiten. Eta joaten dira, nian enteratu nintzen, goizeko 7 leku hartzera joan zen bat. Bestela ez omen dago parrillarik. Benetan ikusgarria da, zenolako kolore pila dagoenan udako egunetan. Pues gero mendirtera bat egin genuen Orozkora, jaitxo bat, Mularren. Ordan, asmoa da, kalera dugun hori, kalera ateratzen, ez. Eta gero, azkenean, hori, klasea hitza debekatua diot nire buruari, ateratzen zait. Saioetara, 4, 6, 7, 8 asko jota etortzen dira, eta WhatsAppean 20 bat badaude, eta hor, kantuak, korrikaren informazioa, kanpainak, itzorduak, eta, nire ustez erabilgarria. Gaur egun errez daukagu, gauza askotarako. Lehen ezinezkoa zen horako gauzarik egitea, gaur egun. Hau da, adibidez, Deustuko Jaitan. Deustuko Jaitan, berbaizuen maila, eta hemen etorri ziren 8-10 lagun. Gurekin, guk euskeraz, gero eurekin gaztelaniaz, baina, hor gertatu leike inor kejatzea, esatea, erdaldun duzu maila. Orduan zer nahi du, gu ez gara erdaldun du. Nahi du naztu edo ez, nahi ditugu hurbildu edo ez, hor inork planteatu dezake eta gertatu alda. Ni behintzat eta berbaizuen hori argi daukagu momentu zehatz baten agertzagatik 8 proiektu zehatz batean dabiltzanak ez dala inolako pekatua edo gure buruari traizio egitea ez ezer. Baina ez da hori gertatu daiteke. Eta pentsatzen dut inon gertatuko direla alakoa. Zer egiten du, zer dinamika honek gero zertara garamatza, garamatza konfiantzara, ez? Orduan konfiantzatik sortzen dira bestelako gauzak, antolatu gabeak. Pues konbidatzen zaituzte urte betetxe festa batera, bere familiko bat dator ez dakit nondik eta aurkeztu nahi dizute, bestea gaixo dago eta bere etxera zoaz bizitan ze badakizu ez dela zerratuko dela, honek beste gauza askotara eramaten du bat, nahi eta nahi ez. Gero, afinitateak, eta baina hori hor dago, edo adibidez, ostiral baten, Deustun euskaraz funtzionatzen duen poteo batean, agertzen dira 3 Amerikar. Eta hor daude, eta ondo. Hori gaur egun nahiko normala da gure artean. Bereziki 2 edo 3 animatzen dira. Abizatu behar zai, hor gero dago gonbidapenaren kontzeptua, diferentea da, beste kultura batutatik datoz, eta inoiz azerratu aldira ere, gero espadiezu jaramon asko egiten. Gauza polita gertatzen dira, ez? Baina hori da azkenean, gertatzen, nasketaren kontua, ez? Baina euskaraz funtzionatzen du taldeak, baina alboan, batzutan sortzen da beste gozazioa, baina hori berdin gertatzen da gure kuadrilla. Bilbon normala da, ze beti dago baten laguna ez den euskaldun, orduan kontua honetan provokatua dela. Eta gero, sortzen dira ere arazoak batzutan gertatzen dira. Dirua, osasuna, kaleko arazoak, horiek danak pertsona batzuk jakinarazten dizkizute. Ainerak esan duenaren hildotik, genero eta klase arazoa hor dago, eta nabarmena da ez. Gero sartu naiz, arazoa da, faktoreak hor daude jokoan. Hau da, parrilla latino hori Gorlizekoa, eta hau Orozkora egin genuen irteera bat. Orduan, apur bat ja teorikorantz jotzen, zer nahi dugu, ez? Nahi dugu euskeraz ikasi ezatela. Baina, 2 ordu astean, gaina ez da klasea
klase bat, eta ez du izan nahi klase bat, horretako daude euskaltegiak. Orduan, zaila da euskaraz ikastea pertsona batzuk astean 2 ordutan ere egin da. Nahi dugu euskara maitatu dezaten, dau, nire ustez, ere egin dezakegu horrez. 2 ordukin astean. Nahi dugu, eure gero, hemendik kanpo euskara jotzea. Sartu daitezela ikasten, aldutenek dirutan edo denboran, euskaltegitan, hizkuntza eskola ofizialean, etorri daitezela gure lekuetara, euskaraz funtzionatzen lekuetara, erabili ditzatela gure komunikabideak, gure espazioetara etortzea, hori nahi dugu, eta agian, ere egin dezakegu 2 ordukin astean, edo ordu batekin astean. Nahi dugu ere, Euskal Herria ezagutzea, badela herri bat, Euskal Herri izenekoa, ez dakitelako. Ez que inorrek ez die esan. Inorrek ez die aipatu, orduan, gutxienez, badakite. Nahi dugu ere, Euskaldunok ezagutzea. Normalean, guk esaten dugu, ez gaituzte ezagutzen, baina ez eurek ere nahi gaituzte ezagutu, baina ez ezin dute. Hombre, nik ez dut esango herri Getaria batean, bai, Bilbonez. Euskaldunok ez gaude nahi hitz egiten deustutik. Hau ez da leku guztietarako eduki bat, ez? Baina deustun behintzat ezin dute, nahiz eta nahi izan. Gero nahi dugu Euskaldun bihurtzea denborarekin, gura sartzea, ez? Hori da, identitatean sartzen gara, konplexoa da, dinamikoa da, baina, klaro, horre zaila da, baina agian jarritzen ditugu norabidean, ez? Apuntatzen jarri ditzakegu, nire ustez. Eta aldi berean nahi dugu, hau nire iritzi pertsona da, eta egongo dira ere iritzi ezberdina, baina nahi dugu eurek jatorrizko ama hizkuntzei eustea eta transmititzea, eta hizkuntza komunitate horiek ere bizirik jarraitzea. Horrek euskarari mesede baino ez diolako egiten. Carmen Jungetek oso ondo azaltzen du hori dena, ez? Eta oso hori teorizatuta dago, baina hizkuntza komunitate biziak egotea euskara zelako hizkuntza batentzako mesedegarria baino ez da. Eta, hau adibidez da Mullerreko azken jaia, aurtengo udan, eta, nahi dugu gure espazioa etortzea, ez? Guk lortzen dugu Mullerrera etortzea. Eta nahi dugu euskara maitatzea, ez? Ja jartzen dio, hau da eurek egindako montaje bat. Jartzen diote bihotz bat, tal. Zein zailtasun ditugu? Denbora gutxi, jende mugimendu asko, klase, genero, legezko arazoak, hor daudenak. Gaztelaren pisu handia, nik nahiago nuke klase, gure saioetan askoz gaztelera hiztun gutxiago egotea eta beste hizkuntza dunak egotea. Errezago litzakelako beste gauza batzuk edo hizkuntza aniztasuna aldarrikatzea, baina hori da dagoen egoera. Deustun, Hego Amerika asko ez dira beste hizkuntza batzuen jabe. Eta gero, direnak ere, eta badibidez, Nepal, neuzez, Asian ez da gertatzen hizkuntza aniztaz, eta Afrikan gutxiago, baina Hego Amerikan oso barneratu da daukate, oso sakona da hizkuntza zapalkuntza. Orduan horre jokatzen du ere gure kontra. Hor, jarraitu testigantza batzuk batek esan zuen txiletar bat etorri zen, el mapugundu no es una lengua, baina gaina agresiboki zioen, mespretsuz. Miskito, beste batek, gero ezagutzen dituzu kalean, batekin zuaz da, nik miskito hitz egiten dut, esan ez una lengua. Orduan, eure berak, gero estatutik etorretako ere, ezagutza falta, ez? El aimara es una lengua, katalan ingenieri batek. Gero, moztuta dute batzuk, transmisioa, eta hori, gure kontrako. Azkenean, zure hizkuntzari uko egiten badiozu, aimarari uko egiten badiozu, zaila da euskara hartzea. Naizta, kasu honetan, horrela gertatzen den, umeari euskaraz egiten dio batzutan. Aimara ahaztuta. Baina, gure lana litzateke, gure lan orokorrean, hoien hizkuntza, jatorrizko hizkuntzak kontzientzia indartzea, ez? Eta hor kuriosoa adibidez, anekdota bezala, ume batek
batzutan umeak indatoz, hori horretik arazo familiar, klase kontua edo genero kontua. Umeak indatoz ezin dituztelako beste inon utzi eta umea dagoan. Zu badakizu guaraniz da? Bueno, un poco. Eta amak esan zion, ¿cómo que un poco? Hau da, guarani iztuna dira etxean. Baina, eta esan zian, eskolan esaten du ez dakiela guaraniz. Hori, Carmen Joyentek askotan. Hora nahi dute sartua, umeak sortzen du ideologia hori, ez? Hau da, gure irakurla bidairien txokoko itzaldi bat, hemen daude hauek, 5 edo 6, ez zuten ez ulertzen, baina nago ziren. Bueno. Eta zailtasuna hori, emakumeen gaineko zamak, genero faktorea, zaintza, familia, alfabetizazioa, edade batetik aurrerakoak, ez daude edo alfabetizazio mugatua, ez? Eta, bueno, hori egituratzea, azkenan oraingoz ez da bi elkarte gaude, baina ez dago baliabiderik. Ez dugu lortu. Bueno, hemen zer lortzen dugu jarri dut, harinarin, espazio bat, harremanetarako bide bat, konfiantzako esparru bat, elkarte, horra ipatu direnak ere aurretik, zer, horlako gune bat sortu dugu, ez? Egin da, beste batek esan zidan, aquí es cuando quiero yo aprender euskera. Kontzertu baten zegoen, Maliko errefuxiatu batek. Beste bat, etorri berri zen, da gu izan ginen bere lehenengo lagunak. Eta gaur egun, tarduan euskaltegira joan zen, eta, 2 urte darama euskaltegian. Beste bat, iaz ez zegoen albuko gelan, baina zen etortzen. Horten badator, eta hizkuntza eskolan apuntatu da. Beste Aimara horrek egiten dio alabari euskeraz, Aimara ahaztuta, orduan nik hor gehiago sakatzen dion Aimararekin. Gero kantak sartzen dituzte euren kabuz, ikusten dituzte, eta gero, lehenengo sartzen dira euskarazko gunetan, ez? Niretzako hori da talde bezala. Eta gero, beldurrarena, batek esan zian, hor nabaritzen da batzuk problemak izan da atozela. Problemak, ideologia edo gatazkaren bat, orduan, beldurrak entzeko toki bat ere. Nik horla teorizatzen dut. Hau da, guk egin genuen lehengoan, berbaizu bezala, iparralde gaua, etorri zen begiz begi eta Benafartar kantautore bikain bat, egin genuen jai bat, urte hurren egiten dugulako elkartean, da etorri ziren hau danak gure urte horren jaira. Nik abizatu nien, baina batzutan dator, beste batzutan ez, euren kabuz, ez? Eta horrela begira zer, baliabideak, hizkuntzan iztrasunaren estrategian, ustez, bai txikira eta bai handira beharrezkoa da, aldarrikapena eta gauza konkretuak. Eta gero, aliantzak landu. Borondatezkotasunetik ateratzeko, aliantzak landu, finkatzeko eta zabaltzeko. Bilbon IPSek egiten ditu gabe eskolak, baina eskola hutsak dira, badu ere bere bidea. Eta gero, hasi gara ere berbaizutik Arangoitiko eskola publikoan euskara klasak ematen euskaraz ez dakiten gurasoentzako. Etorkin edo migratzaile hitzak kenduta, edo zeinentzako. Eta urte eta erdi edo darama, orduan gure asmoa litzake horrekin eskaintza oso bat egitea eskola guztietarako eta horrelako zozar. Eta, finan lurartze pistak behar ditugu. Konklusioa. Ez dakit norbaitek galderarik edo zerbait gehiago azaldu edo... Kitxo, eskerrik asko galdera. Berriz deituko dut Ainara. Gaurkoa dokumental labur batekin amaituko dugu, eta nik nireak Ainararen hitzetan amaitu nahi nituzke. Eskerrik asko dela topagunearen izenean bai atzo eta bai gaur. Entzule egon zaren guztioi, entzulerik gabe alperri delako ezer kontatzea, eta kontatzera etorri zaretenoi hartutako tarteagatik eta hausnartzeko emandako oinarri guztiengatik.
Ainarak aurkeztuko dizue auzoko dokumentala, nik uste dut badela gaurkoa bukatzeko aitzaki polita. Besterik ez, eskerrik asko denori eta atzo hainbatetan aipatu bezala, norbaitek balorazio fitxarik bete espadu oraindik, gaur bete dezala Joan Orduko. Eskerrik asko. Bai, 2 minututan aurkeztuko dut. Hau da, iaz egindako lantxo bat, auzokoak,